Arratsaldeon, azilaren 25 dugu egun, indarkeria matxistaren kontrako eguna, berehala edizio berezia, Baionan egun hauetan argazki erakusketa hau proposatzen dute ere, Frantziak duen gobernu ordezkaritzaren aintzinean. Baina lehen ikasteko biktima baten lekukotasuna zurekin Jorrebide gain. Frantziako Barne Ministerioak plazaratutako datuen arabera, 2023an 271.000 pertsona indarkeriaren biktimak izan dira bikote harremanetan. 2022an 10% gutxiago izan ziren. Biktimen bierenak eraso fisikoak pairatzen dituzte. 10 biktimetatik 3 indarkeria psikologikoen biktimak dira. 2%ak bere buruaz beste egin edo egiten entxeatu da. Indarkeria psikologikoa zer den oso ongi daki Rosak. Bere bikotea ezagutu eta amets batean murgildu zen lehen indarkeriaren zantzuak agertu arte. Il boit un verre avec son frère, il vient me réveiller dans la nuit et il commence à me crier dessus. Je comprends. Zerbait edatera joan zen bere anaiarekin eta etxera itzultzean oihuka hasi zitzaidan. Ez nuen deus ulertzen. Ohetik atera zidan eta nire atzetik korrika hasi zen etxean gaindi. Esan nion, baina ez zaude ondo burutik, zer gertatzen zaizu? Pasabidea blokatzen zidan, banekien edantzuela baina horrek ez zuen justifikatzen ohetik horrela atera izana. Eskuan odola nuen eta lurrean makurtu nintzelarik eskumutur hartu zidan eta errantzuen. Nahi duzu jakin zer den indarkeria matxistaren biktima bat izatea? Biharamunean nire aferak prestatu eta joan nintzen. 2 hilabete etxetik kanpo pasa bazituen ere etxera itzuli zen. Bere bikotea faltan botatzen zuen eta haurdun gelditu zen lehen aldi batez eta baita bigarren aldi batez ere. Haurdunaldiaren 3. hilabetean zegoelarik. Korrika iritsi zen eta izugarrizko burukaldi bat eman zidan. Dardarkari nintzen, ez nekien zer egin. Lortu nuen lasaitzen eta sanion nire baitan zerbait hautsi zela. Barkamenak eskatza galdegin nion. Belauniko jarri zen eta errantzidan. Ados, barkatu, baina zure errua da. Ok, pardon, mais c'est ta faute. Rosaren harremanean dena eztabaidagai bihurtu zen. 2 hilabete eta erdi haurdun zegoenean kalapita batean Rosak errantzion bere bikoteari ezin zuela gehiago, eta horrek bere bikotearen haserrea piztu zuen. Et là, il se jette sur moi, il me prend par la gorge. Et il me dit, si tu me quittes, je te... Nire kontra etorri eta eztarritik hartu zidan. Errantzidan harreman hauzten banuen ni eta nire familia hilko zuela. Momentu horretan ez nekien zer egin, nire alaba besoetan nuen ezin nuen askatu, blokeatutan nengoen. Joan zen eta altzairu bati ostikada bat eman zion kolpatuz. Biharamunean, amaren besta zen eta esan zidan, edo esandakoa azten nuela edo bestaldera pasako zela. Zer esan nahi zuen ekintzetara pasako zela. Beldurrez arrazoia eman nion. Donc j'ai dit oui, je retire ce que j'ai dit, tout va bien. Biharamunean Rosak bere 2 haurrak hartu eta etxetik ihes egin zuen. Komisaldegi batera joan eta salaketa jarri zuen. Je croyais pas du tout ce qui était en train de m'arriver. Je comprenais pas mon corps. Ez nuen sinisten gertatzen ari zena, ez nuen nire gorputza ulertzen, beti erne zegoen, ez nekien itzuliko zenez, ez nekien telefonora erantzun behar nuenez edo ez nekien zer egin. Bakarrik sentitzen nintzen eta aldi berean, nire aurrek indartsu zegoen ama bat behar zuten. Ezin nuen amore eman, eta... J'avais pas le droit de flancher. Et j'étais... Orain, badira 3 urte ez duela bere bikote ohiaren berri, baina justiziak aginduta bere bikoteak aurren hezkuntzan bere hitza du oraindik. Luzaz jasandako bortizkeria gainditu ote duen galdegitean, Rosak dio asko hobeto sentitzen dela, baina ikasi behar izan du ez dela ezer gertatzen norbaiti zerbait gustatzen ez bazaio. Horrek esan nahi du bestek ere beren baitan zerbait landu behar dutela. Ça veut dire que les autres aussi, ils ont quelque chose à travailler chez eux. Gaur iragaiten den emazteen kontrako indarkeriaren aurkako egunari begira, bere hitzetan egun batekin ez da nahikoa.
une journée pour symboliser le quotidien. Egun bakar bat ez da nahikoa emazteek egunerokotasunean aspaldi jasaiten dutena irudikatzeko. Jakinda emazte horietako batzuk bizia galduko dutela, zerbait hobeago bat merezi zutela errateko kuraia izan gabe. Tristura eragiten dit ez duelako errealitatea islatzen. Ça me rend triste parce que ça reflète pas du tout la vérité. Oraindik gizartean gauza asko aldatzeke daudela dio. Hain zuzen, azaldu duenez, duela gutxi bere lagun bat jendarmeria batera joan eta kolperik edo ubeldurarik ez zuenez, bere salaketa ez da kontuan hartua izan. Zer nahi duzuela bankada batekin iristea? Hemen gaude hori saiesteko, ez? On est là pour éviter ça, non? Gaur egun Rosak ez du beldurrik sentitzen bere bikote ohiaren gandik, baina bai ordea bere beldurrak bere seme alabei transmititzeaz. Bere xedea, bere aurrak zoriontsu bizitzea da, eta egin duen guztia jentzat, helburu hori lortzeko egin du. Aterbeak kudeatzen duen Alba zerbitzuan, etxeko indarkeriaren biktima diren 225 emakume segitzen dituzte 2024 urte hontan. Hemen datuz doazen xifreak, eta beraz, Albako langile eta laguntzaileen lana ezinbestekoa da emazte hauentzat. Sekuritate zerbitzu bat eskaintzen diegu. 14 apartamentu dituzte gehienak, BAB eta kostaldean, arriskuan diren emakume eta euren aurrentzat. Baina segurtasuna eskaintzeaz gain, beste hainbat desmartxetan laguntzen diete, izan ere, batzuetan biktimak badu sarea, alegia lagun edo senitartekoren baten etxera joateko aukera, baina abokatuen kontaktuak, entzunak izateko lekua, salaketa jartzeko laguntza eta bar luze batean ere laguntzen diete. Elkarteak eta instituzioak elkarlanean aritzea ezinbestekoa dela diote, indarkeria matxista pairatzen duten emaztei ahalik eta informazio gehien emateko. Eta maleruski, Albak kudeatzen dituen 14 etxeak beti beteak izaten dira. Eta sexu erasoak pairatzen dituzten emakumentzako ospitaleko biktimologia zerbitzua ere gainezka dago. Baina badira beste baliabide batzuk ere. Egiten aldute bat bost. Da hori leheno joaten dira hostel batean, eta gero pizkanaka bada ere la Maison de Gilles miaritzen. Urgentzia sozialeko Gilles etxea biarritzen, aterbearen esku baita ere. Garrantzitsuena laguntza eskatzea da. Izan ere, ez da erraza bikotekide tratu txarremailarekin austea, ez da salaketak jartzea ere. Ez da irrisa, bortizkeriekin bukatzea. Da urats bat emazte bakotxarekin. Bataz beste, zazpi joan etorri izaten dira bikotekidearekin erabat austea lortu arte. En moyenne, c'est 7 allers-retours vers le conjoint avant d'arriver à sortir vraiment des violences. Eta salaketei dagokienez, 10% des victimes des post-plaintes. Sexu erasoak pairatzen dituzten emazten artean soilik 10% salatzen du. 1% et 2% des agresseurs qui auront une condamnation. Eta salaketa horien artean 1% edo 2% soilik kondenatzen da erasotzailea. Izan ere frogarik gabe oso zaila da. Eta zentzu horretan, bikotekideen arteko indarkeria eta sexu erasoentzat auzitegi berezi baten beharra azpimarratzen du Andre Diartek. Egun, Baionako auzitegian kasu hainitz dituzte dozenaka hilabetero, horietako asko oso konpletsuak eta tartean aurrekin. 2023an indarkeria matxistaren eraginez 84 emakume erail zituzten Frantzian. 134 kolektibo feministen zifren arabera. 117 da 2024 urte hontan. Gurean Donibane Loitzunen maiatzean erail zuen emakume bat indarkeria oso bortitzarekin bikotekide gizonak. Baionako egoitza honetan biktimei lehen arreta ematen diete, lehen besarkada, lehen arnasgunea. Eta bide malkartxu horretan elkartzeko gune bat ere bada hau. Hainbat ekintza prestatzen dituzte baita elkarrizketarako taldeak ere. Gorputza kontuan hartzea alde psikologikoaren osagarri dela dio Andrek. Sufrimendua gorputzean adierazten baita. La souffrance dans son entièreté en fait, parce que la souffrance elle s'exprime dans le corps, donc il y a aussi. Eta horrelako ikusgarrietan parte hartzeak berrera ikitzen laguntzen du.
Eta horrela, azaroaren 25 honenkari ikusgarri bat prestatu dute. Dénoncer les violences faites aux femmes, mais que ça soit fait par les femmes victimes de violences Emazte biktimen bidez salatu nahi dugu indarkeria hori. Beraien begirada eta ahotsa entzun ditzagun. Beraiek indartsuago senti daitezen eta ez hain bakarrik. Pour se sentir mieux, plus forte, moins seule. Eta tratu txarrak jasaten dituztenak, milaka eta milaka, hamarnaka milaka dira, gurean ere bai, egunero, gure karrikan, gure auzoan, gure herrian. Horregatik, Andrek eta bere ekipak egiten duten lana, milaka emakumeren bizia salbatzeko lana nahitaezkoa da eta baliabide gehiago behar dituzte, laguntzeaz gain, prebentzioa egin eta aldarrikatzeko. Bortizkeriaren kontra musika izarrak taldearekin kantaldi osoa hemen Euskal Telebistan eskaini dugu eta orain nahieran gure webgunean ikus eta entzun dezakezue berriz izan ontsa eta biar arte. Isiltasun